Gabon guztioi, gaurkoan euskara izango dugu hemen nagusi, Eusko Ikaskuntzaren mahai ingurutan. Gaurko gaia datorkigunea ekimena gazteen parte hartzea biden berrie bila baita. Datazen minutotan azalduko dizuegu zer den datorkigunea. Horretarako daude gurekin 3 gonbidatu eta besterik gabe hasiko gara aurkezpenekin. Hemen daukagu Amaia Nausia. Amaia, Gabon. Gabon, bai. Eusko Ikaskuntzako Gazteria Departamentukoa zara. Gazteria Departamentua dauka Eusko Ikaskuntzak. Bai, horrela da. Orain dela 3 urte sortu zen departamentua eta hortik hasi ginen lanean gazteekin, 18-30 urte bitarteko gazteekin. Zer dalata sortu zen saila departamentua? Bueno, Eusko Ikaskuntzak egin zuen barne hausnarketa bat eta, hartu ginen agian gazteak gerturatu behar genituela erakundera eta hausnarketa horretatik sortu zen ideia, gazte departamentua sortzea. Eta horrela hasi zen, orain dela 3 urte hasi ginen gazte bazkideekin, genituelako ere orduan ere gazte bazkideak, bildu ginen beraiekin eta hasi ginen galdetzen, gazte interes eukaten eta ze proiektu jarri nahi luketen martxan, Eusko Ikaskuntzaren barruan, baina gazte ikuspegi batetatik. Eta gaurkoan hitz egingo dugu datorkigunea ekimenari buruz. Zer da datorkigunea? Bai, hori da, pizkat hori, hausnarketa horren barruan, hasi ginenean lanean Gazteria Departamentuan, hainbat proiektu jarri genituen martxan, besteak beste 2009-aren amaieran, 17. kongresua zela eta, Eusko Ikaskuntzaren 17. kongresuarekin batera, jarri genuen martxan gazte foro bat. Orduan bertan parte hartu zuten 300 bat gazte, eta aldi berean ere 2009-aren amaieran ere egin genuen beste proiektu bat izan zela parte hartzearen inguruan, baina parte hartze politikoaren inguruan, gazteak eta parte hartze politikoa. Orduan hor ikusi genuen behar hori, egoela gazteentzako foro bat edo horrelako zerbait sortu nahi genuela, baina iraunkorra zena. Ez 4 urtean behin ospatzen genuena, baizik eta urtean zehar eta maiztasun batekin. Eta horrela sortu zen, batez ere ikusiz gazteak, edo gazteok garela etorkizuna iluna daukagula aurrean, eta horri aurre egiteko, ideia ona iruditu zitzaigun arketa foro bat sortzea, eta etorkizun horri aurre egiteko, eta gaurkotasuneko gaiei buruz gazte ikuspuntu batetik eztabaidatzeko. Etorkizuna iluna, daukagulako esan duzu. Etorkizuna eta gaurkoa ere, ezagit horrein iluna den, baina bai bizigaren munduan prekarietatea nabaria da, eta askotan hori ikusten dugu, gazte ikuspuntutik ez dakigula zer izanen den, edo zer gertatuko den gurekin 2 egun barru, eta, zailtasunak baditugu krisialdi momentu honetan, gizartea orokorrean baditu zailtasun horiek, baina gazte guztugu zailtasun handiagoak ditugula batzutat. Zeri buruz hitz egin duzue? Zeintzuk izan diren gaiak? Bai, hasi ginen lanean iraian, guk egiten dugulan kurtso akademiko batetan, Eta orduan gure ideia hasieratik izan zen kurtso akademiko batetan lantzea. Orduan, iraietik urtarrile da gai bat landu dugu, eta otsailetik ekaine da beste gai bat. Orduan, landu dugun lehenengo gaia izan da parte hartzea. Gazteen parte hartzea. Parte hartzea. Bai, parte hartze politikoa, kulturala, ekonomikoa eta soziala. Nola parte hartzen ari dugun gazteok gaur egungo gizartean, eremu hauetan, eta nola gustatuko litzaiguken parte hartzea ere, eta parte hartze hori sustatzeko ze proposamen egiten ditugun. Radio Vitoriako estudioetan daukagu datorkiguneko bikide. Batetik Itziar González Ruiz de Apodaca, Gasteiztarra, eta esaten genuen legez datorkiguneko kidea. Itziar, Gabon. Gabon. Nor deitu zizun, datorkiguneko kidea izateko? Ni hasi nintzen iaz, unibertsitateko irakasle batek eskaini zigun
Amaiak aipatutako 17. kongresu horretan parte hartzera. Eta, bueno, aukera horri eutxiz, hartu genuen parte, jarraian beste Eusko Ikaskuntzako beste proiektu batean hartu nuen, ondaria eta identitatearen arteko ikerketa proiektuan, eta hori amaitzean, Amaiak eta orduan proiektuak eramantzen zuen Ainarak proposatu egin zidaten honetan ere parte hartzia. Eta horreko bi proiektu horietako esperientzia oso aberasgarria izan zenez, oraingoan ere animatzia segituan erabaki nuen. Eta ez dakit, larun batetan, noiz bildu zareten, nun, zenbat lagun? Bueno, bilerak esan bezala larun batetan izaten dire, lehenengoak izan zian bakarrikan goizez, azkenengoak berriz goizez eta arratsaldez. Larun batian, oean edo beste gauza batzuk edo kirola edo nintzer dakit, beste gauza batzuk egin beharrean, bildu ezakinun parte hartzeari buruz hitz egiteko? Bai, hola, bitxia, entzuten da eta ulertzen da, baina gustora egiten dezunean eta benetan konbentzitua egiten dezunean, edo zer egiten da. Eta kasu honetan, larun batetan goizez altzatzia benetan pena merezi du. Zer dutan, oso goizo? Bueno, normalean bilerak behatzetan hasten dira. Eta ez beti Gasteizen? Ez, hori da gauza. Hilabete bakoitzean leku batian dela, Iruñan, Donostian, Bilbon, Baionan ere. Zeitarditan, batzutan, eta beste batzutan, bortzatan ere altzatu da gera, baina, bueno, gustora egiten da benetan. Bueno, beste gazte batzuek kirol bat egiten dute edo kandantzura. Joaten mendirenean, gazte hauek elkartu dira parte hartzeari buruz hitz egiteko. Aritz Urdan Pileta, Gabon? Gabon. Etxara, Gasteiztarra? Bueno, esan leike... Gasteiztartua? Hoi da. Ez berez hoi hartu naz, baina, bueno, ja ikastea honea torri ginen eta geroztik hementxe gaude. Eta, zik hasi duzu Gasteizen? Pues jarduera fisiko eta kiroleen lizentziatura, zein dut hemen bertan. Master bat ere bai? Bueno, hor gabiltza, doktorautako ikasketak egiten eta, bueno, poliki. Zer da Ergoatik osasun zentrua? Bai, da, bueno, hor da osasun zentrua edo da bizkarreko arazoak dituztenek, pues gaur egun badakigu gaur egungo gizartean, bizkarreko arazo asko ematen diala, bai lumbarak eta hoien inguran, eta orduan da zentru bat osatu zela, pues gimnasia posturala iteko, eta horren inguruan ni jorratzutena da asesoramendu nutrizionala eta kirol egokitua, pues jendea etortzen den lesio horren arabera, pues egokitzen da kirola, ze kirola izango zen egokiena. Eta zer delata, parte hartu duzu datorkigunean? Pues bueno, Eusko Ikaskuntzak dakare bai beste alor bat dela ikerketara bideratzen duna gehiago bere proiektuak eta hori, eta bueno, horren bitartez, nola doktora gutza egiten nahi ginen, pues enteratu nintzen, pues nola zegoen proiektu hau abian jarrita, eta bueno, erabakinun bertan parte hartzea, pues batez ere ikerketan gaudenek, pues zentratzen gea gai oso espezifikoetan, eta holako iniziatibek, pues bueno, laguntza dizute jendea ezagutza eta parte hartzeko azken finean bere bizikoa da, jendea ezagutza. Bestela ez parte hartzerik etzen egongo. Amaia, gazte hauek oso aplikatuak dira, ez dakit gazteri oso horrelakoa da, edo kasu bereziak dira? Ez dira kasu bereziak, bueno, esan beharra dago guk eginen duela deialdia, pasaren Udaberrian, eta hori bilatzen genituela 40 gazte, orduan bertara apuntatu ziren. Baina, segurazki onenak aukeratu dituzue. Egia esan da, badago, bueno, ikusten duzun moduan, dizan izazunaz, itziar, eziketan munduan dabil, ez da itziar? Bai, hori da. Gero badaude historialariak, soziologoak, ingenieroak... Baina, unibertsitarioa izan behar? Hori esan behar nizun, esan nahi duguk, ireki genuen deialdia eta eskatzen genuen baldintza bakarra zen 18-30 urte bitartean eukitzea eta euskara hitz egitea, datorkigunean egiten dugulan euskaraz. Baina bestalde, guri gehien garran importazitzaiguna zen jarrera parte hartzaile bat eukitzea. Hau da, bueno, pues, bileratara etortzen zirenean, bilerak hilabetean behin dira,
eta bertara gogo guztiekin etortzea, ez? Haien iritzia emateko preste egotea, beste jende berri bat ezagutzeko prest, eta eraikitzeko prest egotea. Orduan, benetan, eta egia da, bai perfila bai direla unibertsitaria gehiengoak, batzuk orain ikasketak hasi dituzte, batzuk ja amaitu dituzte, eta beste batzuk berriz langabezian daude, ez? Baina guri interesatzen zitzaiguna batez ere izan zen, elkarrizketak egin genituenean, hori ikuste jarrera zeukaten, ez? Pizkat biziak izatea eta implikazio maila hori bilatzen genuen. Orduan, ez dakit hemen datorkigunean Euskal Gazteriaren onena jaso dugun, guk oso pozi gaude, oso konten gaude, eta baina bai uste dugu, topiko horiekin apurtzeko edo hemen dagoela datorkigunea, ez? Esaten dutenean gazteak direla apatikoak eta ez dutela parte hartzen, bueno, pues hori errealitate bat da, baina badago ere beste realitate bat, eta gazte hauek erakusten dutena gainera. Mamian sartu behar dugu, Amaia. Eta zertarako balio izan du datorkiguneak. Ondoriak, parte hartzea. Bai, ez dakit zenbat jardunaldi edo egun gazte hauek, 40 gazte hauek hitz egiten eta konpartitzen euren iritziak, eta ze izan den emaitza, lan egun horien emaitza. Bai, niretzat datorkigunearen helburuak bete ditugu basikoetatik hasita, ez? Lehenengoa da masa kritiko bat sortzea. Zan nahi dut, 40 gazte biltzea honelako gai bati buruz hitz egiteko, bueno, horrek zer suposatzen du, pertsonak biltzen direla pentsatzera, eta horrek suposatzen du masa kritiko bat sortzen dugula. Bestalde ere, gure helburua zen parte hartzea bultzatzea, eta hori da, precisamente, datorkigunea hori da, parte hartzeko gune bat. Eta gero bestalde, gure helburua ere zen, ez bakarrik biltzea diagnosi edo kritika bat egitea, ez askotan gertatzen zaigu, biltzen garela, eta kritikatzera mundua zegaizki dagoen. Bai, politikarien gandikasi eta kasetarien gana instituzioak, gizarte orokorrean, mundua, eta, bueno, hori igual lehenengo pausu moduan ongi dago, baina guk nahi genuena zen hortik sortea txosten bat proposamen zehatz batzuekin, ez? Parte hartzearen inguruan, gazten parte hartzearen inguruan, eta parte hartze hori bultzatzeko. Orduan, hori izan da fruiturik garrantzitsuena, ez? Txosten hori sortu dugula, eta hemendik aurrera gure webgunean ikusgai egonen dena, eta hori, bueno, instituzioei ere aurkeztu diegu, eta espero dugu, bueno, agertzen diren proposamenak kontutan edukitzea instituzioa, bai gizartea. Bota batzuk, bota proposamen batzuk, bai. Nik uste dugu legokela. Bai, esan bezala egin dugu, bueno, gazteek egin duten lan lau eremuetan, lau taldeetan, parte hartze soziala, kulturala, politikoa eta ekonomikoa. Orduan, esate badaterako adiez kulturalean egiten zituzten proposamenak ziren, bueno, niri orain burura etortzen zai bat, hola nahiko indartsua zela hezitzaileen heziketa. Hau da, hezitzaileak ez du parte hartzearen balorearen garrantzia. Eta horretarako, bueno, kultural bat proposatzen zuten gazteek sortzea. Ez hori ziar talde horretan egon zen, ez itziat? Bai, ala da. Bueno, guk, bai, Amaia zan. Bai, ez hori igual izierre gozatzen duela. Horrega. Bueno, guk egin azpimarratu izan zen kulturarekiko kultura egin behar dela sustatu, eta kultura hori sustatu alizateko ezinbestekoa dela eskolatikan kulturari garrantzia eman, eta horretarako ez hitzaiok ezinbestean kulturarekiko harreman estua izan behar dugula. Orduan, gure aldaketa irakaslegoaren irakaskuntzan edo prestakuntzan izango litzateke aldatzea, Hau da, irakasleok menetan kultura egin behar dugu baloratu, zen nolako garrantzia auken horrek, eta nola edo jarri ezakegun edo nola hurbildu ezakegun eskolara, kultura. Baina, kultura esaten duzunean, zeri buruz ari zara? Denatarik ez, izango litzateke adibidez, simplena izango, zinemarekiko kultura, edo, hola, era orokor batian ezan da artearekiko kultura, ez? Hori askotan erabiltzen da baliabide didaktiko modu, baino netzaio benetan kulturari eta arteari benetako garrantzia ematen, ez?
literatura erabiltzen da ondorio batzuk ateratzeko eta eduki akademiko batzuk irakasteko, baino ez benetan literatura dauken garrantziagatikan. Gure proposamena hori izan, benetan kulturari garrantzia eman behar zaiola kultura modun eta ez baliabide didaktiko bezala bakarrikan. Konpondu duzuen mundua. Ez dut uste, hain erde izango baliz, ez, keba. Bueno, ideia batu, pentsat. Adibidez, kulturan parte izango zean ebai herriko festak gaur egun, eta bueno, asko galdu da. Adibidez, dakago hemen Euskal Herri mailan, pues, herriko festetara jutentzea eta jaia ez da jendia biltzen. Eta azken finean honek ekartzen du, pues, kulturalki balore horiek galtzea hau da. Leno, agian apreziatzen zen, gertuko jendia ezagutzea eta juntatzea eta, bueno, elkarrizketan aritzea, baina gaur egun, antza denez ez da hori garrantzitsuena, orduan, pues bueno, ne ustez proiektu honek berak ere hori bultzatzen dula, ez? Bizkat elkartu jendia ideologia berdinekin edo arazo berdinekin eta nolabait pues soluzionatu edo ez dugu askotan bilatu politikoek esaten dutena edo irakasleak esaten diguna, gure artean ere, pues bueno, lagungarri da askotan perspektiba ezberdin horietatik ikastea, ez? Baina hemen ikusten ditut Amaia oso proposamen ezberdinak, adibidez, produktuen azokak arratsaldez eta gauez ere antolatzea. Bai, hori adibidez, talde politikoaren proposamen, ekonomikoaren abarkatu. Hauek esaten zuten, eragin beharko genukeela bai baloreetan, baina baita ere kontsumitzeko moduetan, ez? Eta esaten zuten, parte hartzea, bertako produktuak bultzatzea esaten zuten, ez? Bertako produkzioa, adibidez, bultzatzea. Eta non saltzen dira bertako produktuak, igual azoketan. Baina, azoka horietan, edo azoka horien ordutegia zein da goizez eta bakarrik gizartearen eremu batentzat. Orduan gazteek proposatzen zuten azoka horien ordutegiak ere egokitzea gazteen ordutegiei. Ze askotan ezin gaitezke gerturatu lanean gaudelako edo ikasten gaudelako. Orduan arratsaldez ere beste ordutegi bat ireki azoka horietara gerturatzeko. Hori izan zen nahi ez proposamen bat, baina beste proposamen bat izan zen parte hartze ekonomikoan, gazte sindikatu bat sortu, sindikatu tradizionalietatik aparte. Bai, ez sindikatuen barruan, baizik eta sindikatu tradizionaletatik aparte, beste sindikatu bat, gazteena. Hori izan zen nahi ez proposamen bat egin zutena. Eta, beste bat bururatzen zaian izan zen, hori talde sozialaz proposatu zuena. Talde sozialekoek eman zioten garrantzi handia komunikabidei, zuei, precisamente. Bota. Esaten zuten, ez? Esaten genuena hori komunikabideetan askotan ze irudi ematen den, ez? Gazten ze irudi, apatikoak, badela implikatzen, eta bar. Eta beraiek proposatzen zuten horrelako sare moduko bat sortu, blogen bidez, irratsaioen bidez, eta baita ere prentsan, artikulu idatzien bidez, gazteen parte hartzearen berri emateko. Hau da, badago realitate bat, gazteen realitate bat apatikoa edo dena, baina badaude ere beste realitate batzuk eta horien berri ez direnak ematen. Orduan guazen, horien berri ematera, pizkat gazteen irudi hori apurtzeko eta horren bidez parte hartzea bultzatzeko. Orduan, Aritz, zer egin duzu? Zuek, hainbat egunetan bildu eta gero, pentsatu duzu. Irakaskuntza gaizki dago, hobetu beharra dago. Komunikabideak, hori ezin da, ez entzunez ikusi ez irakurri, komunikabide berri batzuk sortu behar ditugu. Sindikatuak ere hobetu beharra daukagu. Sindikatu berri bat sortu behar dugu gazteek. Horrela izan da dena? Ez, sindikatuen aldetikan komentatzen zen askotan iniziatiba hauek oso instituzionalizatuak daudela eta orduan interesak, askotan igual ez dila barneratzen o konkretizatzen behar bezala. Eta orduan horregatikan pentsatzen genuen, sindikatuak eta hori osatu bertziala, azken finean kezka bat sortzen zuen egoera batetikan, eta hortikan denak ere horri aurreiteko nola indar gehiago eukiko zuten, iniziatibak hola bideratzea, ez ja estabilizatutako instituzio bidezko iniziatibetatikan, ez?
Eta Itziar, berela joan beharra daukazu, zertarako balio izan du honek zure ustetan? Esan nahi dut, oraintxe bertan, irratsaio bat egiteko, zuek elkartzeko, ezagutzeko, konpartitzeko, baina ez dakit, txostena egin eta bukatu da? Ez. Irabazitakoa ikaragarri izan da eta aspektu asko buruz inguruan. Alde batetikan egia da jendia ezagutu degula, jende gaina oso jatorra, sortutako giroa ikaragarria izan da. Aniztasuna dela eta nik ere suposatzen dut irabazi edo ikas egin duguna ia azaldu ezina da. Baina batez ere parte hartzearen garrantziaren inguruan kontzientziatzeko balio izan zaigu batez ere. Nik estudiora sartu baino lehenago esaten nion aritzeri. Niko niño oso gaztianaz eta orain dela urte bete, 2 urte, 3 urte, enun pentsatzen etxe bizitza baten, enun pentsatzen lanpostu baten, enun pentsatzen gizartean, ez? Eskolan sartuan nintzen, selektibitatea eta dana, unibertsitatea ziberria, eta proiektu honekin sartu naz, bete-betean gazte giro horretan, ez? Etxe bizitzan, parte hartzeko aukerak, zenbaterainoko aukerak dauden, eta hori dana zer nolako garrantzia duen. Eta, benetan irabazi indena eskertzekoa da, Amaiari, proiektua antolatu dutenei, eta baita bertan nirekin lan egiten ari diren, ero ari izan diren pertsona guztiei. Baina ikusten duzu zure buruan, ez dakit orain ekimena izan duzu, horrelako aktibitate batean parte hartzeko, gazte bezala, aurrerantzean nola ikusten duzu zure parte hartzea gizartean? Esan edet, erreza da, ez da erraza, presaude sindikatu batean sartzeko, edota politikan, edo ez, edo nahiago dezu zure bizitza egin, edo ez zaizu gustatzen eta beste plataforma batzuk eraiki behar dira zuen parte hartzea posible egiteko? Nire kasuan bete-betean sartuko naz hezkuntzan eta netzako parte hartzearen inguruko adibideretariko bat da. Horrekin ja asko eta oso era garrantzitsu baten parte hartuko nuke. Baina, nire helburua da oaintxe bertan unibertsitatea amaitzen dela, nire bizitza esango den estruktura edo horren barrian ere sartzia parte hartzia. Parte hartzeari garrantzia eman eta benetan esan, nik asko ikasi egin dut, baina noain zerbait egin behar dut ikasitakoarekin. Eta zertan gustatuko litzaizuke parte hartzea? Elkartasunean, kirol munduan, politikan... Hirugarren adinean. Bai, familian izan dugun egoerari dagokionez, urte batzutatik ona, gertutikan ikusi izan eta zein dan gaur egungo gizartean dagoen egoera, hirugarren adinari dagokionez, nola jende heldua edo ja adinekoa dukeunia baztertua eta horretan murgiltzea eta horretan parte hartzia benetan gustatuko litzaiak. Eta nola parte har dezakezu horrelakoetan? Edo arlo horretan? Gauzan eta egiteko, lehenengoa izango litzateke hirugarren adinakoen garrantzia eta presentzia hori indartu, aldarrikatu, ondino pertsonak diala, ezin ditugula baztertu, gazteak garen bitartian horien laguntza eta txikia garenean abiez Aiton Amonek eskintzen diguten denbora, maitasuna, hori dana gazteak egiten garenean galdu egiten da. Ahaztu egiten dugu, Aiton Amonak baztertu egiten ditugu, justo beraiek laguntza behar dutenean. Orduan, ez dakit igual horren alde borroka egiten hasi izango litzateke modu bat. Itziar, badakigu, joan beharra daukazulat, beraz, eskerrik asko. Zuei ere oso gustura gomunaz. Oso ondo. Agur. Entzongo dituzu zarata batzuk, baina hori izango da Itziarrek alde egin behar duela. Jarraitzen dugu beraz Aritze Urdanpileta eta Amaia Nausiarekin. Ze metodologia erabili da Amaia proposamen hauek eta ondorio hauek plazaratzeko? Nola egin duzuen lana? Bai, 5 bileretan zehar egin dugu lana,
hasi ginen iraian, eta urtarrilera arte 5 bilera ospatu ditugu, mugikorrak izan dira bilera hauek, esan duten bezala, lehenengo hasi genuen Gasteizen, gero hurrengoa Iruñan izan zen, Donosti, Biarritz eta azkenekoa Bilbon izan zen. Orduan, bilera hoien aurretik guk sortu genuen ere webgune bat, webgune horretan gaztei zintzilikatzen genien irakurri batzuten bibliografia. Ez, horrela bileretara beraie joaten ziren oinarri batekin. Gero bileretara ere adituak eramaten genituen, gai horretan adituak zirenak, eta, bilera bakoitzean metodologia ezberdina erabiltzen genuen, baina Eusko Ikaskuntzatik horri bai garrantzia handia ematen diogu, ez? Guk azkenean prozesu parte hartzaile bat ireki dugu gazteekin, eta hori egiten dugunean, serioak izan gara horretan, eta uste dugu lortu dugula seriotasun bat, eta lan on bat egitea. Azten ginen batzutan, esan dugun bezala, 4 taldetan banatzen genituen eremu zehatzak lantzeko, eta bestetan berriz osoko bilkuran biltzen ginen, horra mankomunatzeko iriziak, eta hausnarketa egiteko. Orduan hori izan zen, hasi ginen parte hartzearen definizio bat eginez, gero pasa ginen egitea diagnosi bat, hau da nola parte hartzen ari dugun gazteok, ze eremutan, ze aukera eta ze oztopo ditugun ere parte hartzeko, ze hori ere leno komentatu duzu eta esan nahi nizun, ez? Egia da gazteek proposatu dituztela ere modu berriak, baina ere aztertu dituzte ere ze oztopo dituzten, baina baita ere ze aukera dituzten, ez? Orduan, adibidez, komunikabideen eredu hori ez zen komunikabide berriak sortzea bakarri, baizik eta dauden komunikabideak aprobetxatu, hor sartzeko, ez? Dagoena ere aprobetxatu behar delako. Eta, hori, diagnosi hori egin ondoren azkeneko 2 bileretan egin genuen lan hildoak zehaztu eta proposamenak egin. Eta guzti hau jaso dugu txosten batetan, eta argitaratuko duguna hori digitalki webgunean zintzilikatu. Aditz, dana lana izan da? Bukatzen zen bilera eta berriz etxera? Ez, ne ustez lana ez da hori, gauza da hori interpretatu berriala gauzak ez lan modua, baizik eta ezagutu, komunikatu elkarren artean eta hola, eta nire ustez, izan dugun girua hori izan du da, pixka bat lana bezala ez dugu hartu dugu elkar ezagutza eta ez bakarra elkar pertsonalki, baizik eta bakoitzaren ideiak, ez? Eta, baina esan nahi dut ez da atxangorik edo afaririk izan? Bai. Tarteko, elkarrekin bazkaltzen genuen hori, eta bokaioa jamer bat zen, bokaioa jaten zen, eta lujozko restaurantetan ez dugu, baina hori etzen helburu ez ez? Egia zen denbora ere zigute utzi asko jateko, Izan duda muy intenso. Amaia? Esatzen ziren ez geneukela denbora, eta nahi zutela denbora gehiago ez da bai batzeko. Ordan, eskatzen bali bazuten, ematen genien nahi zutena. Baina egia da lehenengo bileran Gasteizen elkar ezagut. Bileraren ondoen bazkari bat prestatu genuen beraiek ere elkar ezagutzeko. Eta ere hortik entzun dut, ezagite eginen duten, maiatzan Biarritzera itzultzen garela berriro lanera, uste dut landaike bat hartu nahi dutela edo horrelako zerbait. Bai, zerbait prestatzen orduan aritz. Bai, a ber, ze montatze egun. Ondo da. Eta lan honekin, hurbiltzen zarenean instituzio batera, ez egite Amaia, tokatu zaizun, ala ez, azaltzea diputazioetan, edo beste foru batzuetan, ze aurpegi hartzen dute? Nola, hartzen zaituzte? Esan ez, egin behar da, kizu, Eusko Ikaskuntza, gainera gazteria da, ondo hartzen zaituzte, jartzen duten aurpegi arraroa da, baietz esaten dute, ezin dutelako ezan. Ez da git, hori bere buruan ezin naiteke ezartu, baina ongi hartu dute, hasieratik jaso genuen Gipuzkoako Foru Aldundiko, Arabako Foru Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako laguntza, babesa jaso genuen, eta proiektua txostena edo gizartea aratzea aurretik
gerturatu ginen instituzioetara txostena zuzenean aurkezteko. Eta orokorrean oso jarrera ona izan zuten, ez? Batez ere harritutak horren besteko lana egin genuela ikusita, ez? Bakizu, hasieran proiektua aurkezten duzunean, ez dute, bueno, hau ez eginen dute, eta gero ikusi zutenean benetan lan hori egin genuela, oso ongi hartu zuten. Eta, bueno, gaina konpromisua adibidez Eusko Jaurlaritzak konpromisua hartu du gure proposanetariko bat aurrera eramateko. Horrela, orduan, bueno, pozik gaude, bintzat ideiaren bat hartu dute. Instituzioek, Aritz, nola ikusten dituzu instituzioak gazteriari begira? Diputazioek eta hainbat udalek, Gasteizko kasuan behintzat bai, gazteria zaila dituzte? Nabaritzen duzu? Bueno, azken finizuk esan dezu hitza, ez? Ja, instituzio hitzakin ja hortikan jokatzeko moduan ikustez ezberdina dela. Gero egia da, hor esaera bat badago, esaten nula, gazteak baleki eta zaharrak albalu, ez? Nolabait esateko, pues, leno itxarrek itzein dunan arabera, ez? Askotan da, pues, bueno, hori instituzioetan sartuak daudenean, azken finan inberezun politika guztientzako onurarako intentatze zu, ez? Baina egia da, pues, bueno, aurkitzen zela limitazio ezberdinak. Eta gu hasigian bezala, nire ustez, hasita egitazko arazoetatik hasi eta instituzio baten menpe egon gabe edo gure ideiaetatik nire ustez hortikan izan beharko lutekela abia puntuak, pues bueno, futuroa edo gizarteen ongizate bateako. Adibidez eskatzen dituzue gazte kontseiluak, bai. Ez dakit, gertatzen dena da, kontseilu asko daude instituzioetan, Bai, lo que pasa zuk esan duzu instituzioetan. Agian, pues bueno, orain arte gizarte kapitalista, nolabait esateko hori izan da menperatzen nahi dena, eta azken finean erabakiak hartzen dira oso goitikan. Eta egia da erabaki batzuk azkar hartu behar balin badia, beharrezkoa da parte hartze handi egilerikan ez egotea, ez? Bestela zaila da erabakiak azkar hartzea. Baina, karo, horren arabera, priorizatzen berko lidateke zein idea o zein ekintza dian azkar hartu beharrekoak eta denbora nahiko dagon horietan ja bultzatu parte hartze gehiago egotea. Azken finin ez dela bat edo beste baizik eta segun ze ekintzan arabera, pues, parte hartze handiago egotea edo gutxiago, baina beti egotea aukera parte hartze horretako. Itxiarrek esan digu, bera irakaskuntzan murgildua dagola, gero zertan parte hartu nahi duen, eta hirugarren adinekoa bota digu. Zu zer lotan lan egin duzu talde ekonomikoan? Bai, bueno, ekonomikoan eta politikoan haitu ginen bai pixka, taldean nineria ekonomikoa izan duzen. Bueno, ekonomian gaurko hitza eta azken urtetakoa krisia. Bai. Baina, bueno, nire ustez krisia da, azken finean asko begiratzen jogu, pues bueno, zenbat eta gehiago irabazi hobeto, ez? Baina azken finean, bueno, datorkigunean ikusi zuten bezala uztartzen dira alor ezberdinak, izan posi dutela, pues hori, ekonomikoa, politikoa, soziala, kulturala, azken finean, dena bat dijoa, eta horren arabera, gastuak eta egiten dugun ingresoen inguruan, pixka bat uztartu inberko genituzke, eta bueno, horren arabera ere bai erabakiak hartu edo ekintza ezberdinak egin. Dekrezimiento sari zara? Bai, nire ustez da pixka bat oain krisi egoeran gaude, baina azken finean olako iniziatibetatik eta ikusi ezu, pues bueno, parrandan atera berrian, juten geha hori denak batea elkartzea eta ez dugu, pues apenas bokadillo bat hartzen dugu, ulertzen, zan nahi dut? Gutxiagorekin ikasi behar degula bizizaten? Bai, gutxiagoekin eta gero eraberian, gutxiagorekin dagola aukera ikastea gehiago, zan nahi dut, eta iristea leku gehiago eta ere bai. Baina langabezian dagoen baten batek entzuten badigu, zan digu, behitu zer esaten duten hauek. Eta zirazki izan daiteke gazte bat, ez? Esaten dute langabezia oso indartsua dagola batazetan eta gazten artean gehien bat. Bai. Hombre, nik uste dut, karo, horren aurrian agilanen naiz, aditu, langabezian aurrian hitzeiteko eta nahiko konpromesoa jarri da zuan bertan, zertikan, pues bueno, enaz oso aditua, batez ere neustez da garrantzitsuena,
pues bueno, instituzioan horregatik komentatzen zen lehen, ez? Bakoitzak norbanakoagatik hasi behar du ekintza positiboiek edo konsumismo hori ez ematen. Eta norbanakoa azten bada eta mentalizatzen balin bada hortaz, azken finean, bueno, ez digu emango gizartiak ere ohitura horiek izatea, zerikan ez dira ontzat hartuko. Eta hirugarren adinekoa zen gogoan zeukana, Itziarrek, zure kasuan, pizkat helduagoa, Itziar oso gazte, zure kasuan zertan, ari zara? Ni egia esan guain unibertsitate munduan sartuta nago, eta bueno, guain bertan irakasle bezala nago, farmaziako fakultatean. Ikerlari lanetan ere, aurkezpenean esan diguzu? Bai, eta bueno, egia esan gaien inguruan eta fisiologia, osasuna eta alderdi hauek asko gustatzen zaizkit, eta batez ere saiatzen naiz, pues ematen dudana hori mantentzen, erabiltzen. Hau da, askotan bilatzen dugu, pues, nik, bueno, tratatzen ditudan gaiak gehiago dira, pues, bueno, obesidadian inguruan, eta horien inguruan ze alternativa edo ze baliabide erabili. Eta askotan bilatzen dugu, pues, bueno, a ber, ze ariketa, ze farmako behar da, pues, obesidadiari aurre egiteko, ez? Baina eske farmakoiko bena, dakaguna da hori bizioiturak aldatzea. Eta, pues, bueno, aztenzori hartu berrian, pues, adibidez, pues, oinez igotzea, bizikletan juta unibertsitatea edo oinez. Ezaten izuna, Maia, gazte hauek oso aplikatua dira. Ez dago zer egiterik. Ez, eta gainera gero Zer pentsatuko du Aritzek fakultatean ikusten dituenean beste gazteak? Berak esango digo, oso jende konpromituta dago edo, baina ez dakit. Zu nola ikusten dituzu gazteak? Zure klasean dauden gazteak adibidez. Zure mentalidade horrekin edo... Hombre, nire ustez, gazteak dakatena da nire ustez preokupazio asko batez ere... Provokatzen ere bai, Bai, ikuste dut. Ez, instituzio aldetikan azken finean eskatzen nahi dizkigute, pues bueno, nik sistema universitarioan ikusi dut, eta bueno, guain pairatzen nahi izena hori da, ez? Eta askotan... Zan dut motorrak, kotxea, oporrak, sakeleko berria, ni, ez da, gai horiek askotan entzuten ditut. Eta ez dekrecimiento edo gutxiagorekin ikasi behar degula bizi izaten, edo bizi ohiturak aldatu behar ditugula, eta osasuntxoak izan behar dutela, eta... Ez, nire ustez azken finean erakusten digute, baino ez hezkuntza mailan baizik eta... Pues, alor politikoan edo bueno, komunikabideetan ere ikusten da asko, baloratzen da materialki asko dakan jendia, ez? Asko dakan dirua adibidez, asko eduki dezaken jendia, eta hori hartze ditugu eredutzat. Eta, karo, saiatzen geana da, jende horrek lortu dituen gauzetara iristea. Orduan, askotan, hasi beharko genuke xumeagotikan, eta pues, batez ere parte hartzea jendea ezagutu, eta olako gauzetatikan, eta ez bakarra jendea ezagutu, baizik eta norbera ezaguture bai, zeri askotan, ibili behar dezula gehiago, edo kotxea ez dezula hartu behar, eta olako gauzak, konturatzen aztentzea, zure arazoak edo zuzeronek ezagutzen txanian. Eta ne ustez, importantena da hori, zuzeronek ezagutzea, eta hortatik anaztea. Ez dugu pentsatu behar beti, eta ne ustez gazte aldetikan ere ez dela pentsatzea instituzio aldetikan aldatuko dutela erabat, baizik eta guk izan behar dugu pixkanaka jun behar duguna, pues bueno, ondarrale bat jartzen eta hortikan ja mentabilizatzen, eta gure seme alabei ere filosofia hori erakusten, ez? Aritz, zek eskatzen zaitu orentxe bertan gehien? Hoize bertan, zantzatutena, adibidez, pues instituzio aldetikan jotzen da, pues, baloratzea berez egitan beharrezko ez dian gauzak. Bueno, baina ni pensatzen nuen erantzun behar zen idala. Etxe bizitza, ikusi dut lana duzula? Bai. Eta ez duzu etxe bizitza esan? Bai, gauza da lan eukitzea eta ze kondizioetan eukitzea lana. Ikerlaria gaizki. Hori ere bestelakoa da, baina etxe bizitzak egia esan bai datorkiguneko bileretan nahiko, bueno, konflikto edo... eztabaidatze asko ekarri ditu, ez? Jabetza da alokairua. Claro, es que ni pentsatzen da Europan jarraitzen nahi dian bidei jarraituz, azken finean alokairua bultzatu beharko litzatekela, ez? Eta
ez pentsatu hanbeste, pues gero gu hiltzen geanean gure semeei ustea, ez? Gehiago izango zen momentuan bizi, eta zu lasaion, zuk ondo erakusten bai zure seme alabei, beraiek eukiko dutela non jarraitu. Beitu ikusten duzuenez, gazte hauek badakite zeri buruz ari diren, eta haiek badakite zeintzuk diren euren kezkak, hori egin dute bilera hauetan. Eta Amaia, hitz egin dugu etxe bizitza eta langabeziari buruz, ez dakit bi gai horiek jorratuko diren urrengo jabetetan, edo datorren ikasturtean, edo urrengoan? Hori da, esan bezala, parte hartzearekin burkatu genuen urtarrilan, orduan, otsailean jasi ginen gai berriarekin. Gaiaren tituloa edo da Euskal Gazteriaren arazo nagusien aurrean zer egin, eta arazo nagusi horiek etxe bizitza eta langabezia. Orduan, Gasteizen hasi ginen etxe bizitzarekin, Iruñean egin genuen beste bilera bat etxe bizitzaren inguruan. Atzizarete biltzen, beraz? Bai. Otsailean egin genuen lehenengo bilera gai berri honen inguruan, eta izan zen hori etxe bizitza, eta Iruñean beste bilera bat etxe bizitzaren inguruan, eta Donostin urrengo hilabetean ja hasiko gara langabeziarekin. Eginen ditugu ere bi bilera langabeziaren inguruan, eta falta zaigu 5. bilera bat, ekainan, eta hori eginen dugu ja izteko, ez? Bai, langabezia etxe bizitzaren inguruan, ikuspuntu orokor bat bilatzeko. Beraz izango da, datorkiguneko bigarren urratsa? Hori da, datorkigunearen bigarren urratsa hau da, otsailetik ekainera bitartean eginen ditugun 5 bilera hauek, eta orain hilabete honetan irekiko dugu deialdia datorren ikasturterako. Eta horretan aritzere sartuta zaude? Bai. Datorkiguneko azken finean hartu genuen konpromesua, urte guztirako arituko ginela bi proiektuen nolabait bi gai hauen inguruan. Eta etxarete beldur, Amaia Aritz, hau gelditzea talde txiki batean, jendea honen berri ez izatea? Bueno, ikaskuntzaren lana hori da, ez? Hau gizartaratzea eta alik eta hori hartun gehien ematea. Gukit deialdia eginen dugu orain udaberrian, datorren urtera begira, gazte berriei ere aukera emateko datorkigunekideak izateko. Eta gero ere, esate duzuna, ez? Hau ez da bihurtu lobby batetan, orduan gure asmoa da 2011ko azaro abendu aldera jardunaldi batzuk egitea, gazteria orokorrean gonbidatzeko, jardunaldi horietan parte hartzeko, eta parte hartzearen inguruan aukeratu dugu gai hori, ez? Jarraituko dugu jardunaldi horietan gai datorkigunearen lehenengo gai honekin. Eusko Ikaskuntzak teknologia berriak erabili ditu askotan azkenengo urteetan, hainbat ekimenetan. Hontan berriz erabiliko duzue plazaratzeko emaitza, ezta? Baina ekimen hontan erabili duzuen formula izan da tradizionala, bilera. Aurrez aurre egotea. Hori izaten genuen ere, gazteon artean hori entzuten zen. Azkenean, baditugu parte hartzeko modu berriak, teknologia berriak, sare sozialak eta nahi duzun guztia, baina azkenean horrek ezin dio lekuak kendu aurrez aurreko bilerari, ez? Azkenean horre bata bestearen ondoan egotea eta aurpegiak ikustea eta ezagite hor piztuta dagoenean bestearen keinuak ikustea eta guzti hori hori oraindik garrantzitsua da eta ezagit nik uste dut beti izanen dela garrantzitsua. Gazten artean, por cierto, bazegoen sindikatuei buruz hitz egin duzue, bazegoen sindikalistarik? Esan dizut ezagit, ez galdetu. Ea zer esaten zuen? Ezagitu baritz horre egon garenetan pertsonalki ezagutzen duzun batean. Nik zuen argazkitan ikusten du sindikalista bat eta. Bai, eh? Bai. Txostenian eta. Ezagit, ez genion, ez esan nahi dut ez diegu galdetzen ez partido politiko batekoak diren, ez sindikatu batetakoak diren, hori ez diogu horri garrantzirik ematen, orduan ez dakit. Tu ezagutzen baduzu begira. Gero niri esan zein den. Ondo da, usteet, agian oker nago. Bakizu, argazkitan batzutan okertzen gara. Beraz, pozik, Aritz, uste duzu eta
bukatu behar dugu, uste duzu onerako izango dala, eta emaitzak hemen daude, ea orain Eusko Ikaskuntza nola gizartaratzen duen zuen lana. Aritz Urdan Pileta eta Amaia Nagusia, eskerrik asko biei. Eskerrik asko zuri. Eta eskerrik asko egindako lanagatik. Eta zuei entzule badakizue, datorren asteburuan berriz ongo gara hementxe, aste santuak gero eta gertuago, eta egia esan guztiok behar ditugu oporrak. 3 hilabete hauek ez dira 3 hilabete izan, lau baizik. Eskerrik asko guztiei, hurrengo arte, agur!